Gaurko egunez, guretzako egun handia da. Askotan esan ere bezala, gaurkoa baita urtean daukagun oporre egun bakarra. Eta gaurkoan erantzukizunak zuei pasatzen dizkizuelako eta txukun, hortarako ere bai prestatuta zaudetelako gaurko egunez zuek ezue udalaren eta herrian jakintea. Como sabéis, hace poco acabamos también de cambiar la corporación y en ese sentido también no hace mucho tiempo que tenemos estas mismas sensaciones. En mi caso, sí ha sido la de recibir el bastón de mando, pero en este caso muy gustoso, fiel a lo que he comentado, muy gustoso a la entrega de ese bastón de mando para que, desde luego, una rigidez, pero también siendo flexibles, podáis gobernar el día de hoy los designios del comando. Baina zuen anan egunon honi, hasiera emango diogu, bizkarreka txukun, zuen erantzukizunak ezazuten. Idaia Ruiz Bartolomé. Eta hori niri dagokit, aurtengo alkate erantzukizunetan, aurtengo alkateari, alkatesari, makila eta alkateak kasuetan entregatzea. Aitana Jimeno Kanduela. Eta ondo pasatzeko ordua iritsi da. Gaurra da eguna, 28an, jende pila badago txikitin zaren baina toki guztietan. Gaurra da napunta, osago jotzeko,
barian baina nazkenen txutxeak. Zu artifizialak tambora da dugu, ondo pasatu eta txikidun barian baina jaiak buruz buru. Ohikoa dirududan ekimen eta ekintza bezala, alkate berriak bere erantzukizunetan lehenengo lana. Aurtengo 2015ko 10. pintxo lehiaketako irabazleei entregatuko die beraien saria. Eta beraien sariaz aparte, bi atal dauzkagu, pintxorik originalena eta pintxorik onena, bi atal ezberdin. Eta honekin batera gero ere bai, bikote batentzako afariak abia jatetxean. Eta hori izango da, aurtengo alkate berrik, alkate zaberrik izango duen lehen lana. La mano inocente, también sacará el ganador o la ganadora de esa cena para 2 personas en el restaurante Café. Bueno, aurrera segiz, pintxorik originalaren saria, aurtengo epaimahaiaren aburuz, Alaska Taberna. Eta aurtengo 10. urte pintxo lehiaketako pintxorik onena Monterrey Taberna. Irakurri, a ver, de basura. Ez, zenik, a ver, zena nola dan. Antonio Jiménez Merino. Hori da. Bueno, hemen daukagu bere telefonoa, berakin jarriko gea kontaktu, eta bueno, Antonio Jiménez Merino saria izango dugu bere hau. Egun hau alaitasunez eta adiskidetasunez pasatzeko asmoz antolaturiko ekintzetan parte hartzera gonbidatzen zaituztegu.